Like they hit up after.
Dime. Hombre, habrá igual ahí hinchado. Santi. Cambio entre Ainhoa y María. Tarde al dute itxasoketa leire, baino euskal dira Ainhoa eta Maria. Zentzilaren agota dute itxasoketa leire, eta horrein bota dute ere Ainhoa eta Maria. Bikoz besterik ere zamaitzeko. Bederatzigarren agota dute orain itxasoketa leire, azken korda izanen dute orain, amaitzeko eta horrein izan dute Ainhoa eta Maria, azken kordea bibizu ere, alde txikia. Erduan dute, itxasoketa leire. Eta bikote hauek amaituta jarraian beste zazpik urte esan da jarritakoari. Amabialdiz izan dira Barberena anaia Nafarroko txapeldun, baino denborarik onena ez dute ez bikote batek ez besteak. Kainamarez eta Ubik daukate denbora honena markatua 2015 urtean 6 minutu eta 53 segunduko marka ezarri zuten orduan 2015 urtean, eta ikusiko dugu aurten gai diren denbora hori botatzeko. Hirugarren orain, Adrian Berroso Alberto Tentak, laugarrenarekin daude Josecho eta Iñaki. Laugarrena, Barberena anaiek. Venga un poco más. Venga ahí. Bien, muy bien, muy bien. Venga, chico, va. Seigarrenarekin ari da Josecho eta Iñaki, bosgarrenarekin momentu Adrianek eta Albertok horretxe bota dute.
Venga, opa, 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 opa. Opa, chicos, quedan bien más. Bien, bien. Anaiak eta hori botata zutik jarritako enborrari Venga, va, va, va. lanko zeman marko izkiote. Venga, va. Venga, chicos, Sartu dira ere, Adrian eta Alberto. Venga, un poco más. Largo, largo. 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 Venga, opa, opa, opa. Venga, bien. Venga, opa, opa, opa. Venga, va, cambio, cambio. Lehenbiziko zazpikortea bota dituzte Barberen anaiek, eta horren esan bezala zutik jarritako kanardikoari lau korte eman beharko dizkiote eta gero horren bota dute ere Adrianek eta Alberto eta lau korte izan dituzte zutik jarritakoari. Venga, opa, opa. Venga, va, va, va. Bota dute lehenengoa Utsamarrek. Venga, opa, opa, opa. Horren ere lehenengoa Adrian Berrotzok eta Alberto Oteizak alde pixka bat hartu dute orain zutik jarritako enborrean Barberen anaiek, bigarrena ere bota dute, hirugarrenarekin daude. Venga, que buscas a tierra, joder. Bota dute hirugarrena Barberena anaiek, azken ezamen dute zutik. Laugarrena bota dute Barberena anaiek eta zazpi korte izanen dituzte orain etxanda jarritako kanardikoari eman beharko dizkiotenak. Zazpi korte besterik ez, Utsamarrek. Eta oraindik zutiko kanardikoan lanean Venga, va, vamos, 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 vamos. Bien, bien. lehenengoa bota dute Josetu eta Iñaki, 6 korte besterik ez. Venga, opa, opa, opa. Venga, opa. Eta zutiko enborrarekin lanak amaitzen orain Adrian Berrotzok eta Alberto Venga, opa, Oteizak. opa, opa, vamos. Iñaki, pinté abajo. Largo. Y largo. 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 Ya has pasado, ya has pasado. Venga, opa. Horren bota dute eta hauek ere etxanda jarritako kanardikoari zazpi korte eman beharko dizkiote. Bigarrena bota dute Barberena anaiek. Venga, opa, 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 opa. Largo, largo, largo. Nudo ahí, nudo ahí. Nudo. Ya pasó, pasó. Aurretik dira Barberen anaiak, baino erritmoa aski hobea baramate. Adrian Berrotzok eta Alberto Oteizak eta horrelik ez dago amaitu aproba. Lehenengoa bota dute Alberto eta Adrianek eta erritmo aski hobearekin. Venga, opa, opa, opa. Venga, opa.
Bigarrena, Adrianek eta Albertok. Iñaki, no tienes abajo. Taupa, Iñaki, con taupa. Venga. Venga, opa. Eta azken kortearekin sartu dira Barberen anaiak. Azkena dute, zazpigarren kortea. Josetxo eta Iñaki Barberenak. Korte, falta zaizkie Adrian eta Albertori eta azken amaitzen orain. Josetxo eta Iñaki Barberenak, horrentxo maituta, berriz ere, Nafarroko Azpana txapelpen, Josetxo eta Iñaki Barberenak. Amairugarren aldia dute, Nafarroko txapela jantziko dutenak. Eta orain sartuko dira Adrian eta Alberto azken kortean. Azken haute. 11 minutu eta 17 segunduko demorarekin mota dituzte korteak Josetxo eta Iñaki Barberenak. Eta orain amaitzen azken indarrak ematen Adrian Berruezo eta Alberto Teitak. Horrentxe amaituta ere. Emango dio Orgoian korte aizkorakin. En cambio. Eta hasi da, lehenbiziko aizkorakarekin kuñak sartu barko dizkio enbor horri eta bigarrena sartuta goitik korte bat emango dio enbor horri. Sartu lehenengo azkar, beste kuña bat emanen dio aldamenean, eta han sartuko du. Bigarren kuña hori. Amaitu du ere egiten zuloa. Eta ongi baldin badago gora. Gora da eta orain bai hor korte emango dio enborrari. Eta altura horretatik botako du enborra.
Alde batetik amaitzen ari da lana eta laster buelta emango dio eta beste aldetik emango dizkio aizkorakadak. Hortxe, ongi egin badu, lan erdiak behintzat egin da. Eta amaitzear, azken kolpeak, eta hortxe bota du. 3 metro eta erdiko altueran, jarritako pikuinen laguntzaz, bota du Patxi Larretxeak. 2 minutu eta 36 segundu behar izan ditu emorra botatzeko. Eta jarraian, hartara izan dugu egin, hortxe Patxi, beterano hemen plaza hontan, eta oraindik ere sasoia urte askotarako. Hasi dira, hau honek ez du kontatzen txapelketarako, baina behintzatea da, zein kaskarrego mozten duen korte bat. Eta txapelken ordea, lehen bizik, Adrián Berroto eta Alberto Izabota dute lehen bizik eta horrentxe, Josetxo eta Iñaki Barberena. Venga, salto tío, venga. Txapelken izan dira, Nafarroko txapelken izan dira, Itxason Salo eta Eira Azpiazaran, baina Adira Duran, ea zeinek azkarrago. Eta Adira Duran ere bai, Itxason Salo, Taleire Azpiazaran azkarrago. Eskutik jarritako kanarrikoan. Eta atzutik Barberena anaiak azkarrago. Eta horri. Eta hortxe hasi dira. Ea, lana gabaitzen. Arpa Nazarrarekin, lehizitza ikaso. Eta txinarretxea. Eta oso dutxeko orain, lasaiago. Lana gabaitzen, itxaseta behire. Ez diganeko beraz, Patxi. Hortxe, irukotea. Hostia. Gorro zuke. Luzea. Nire luzentzia. Eta bueno, zerbait ere zorri dute. Ez dituzte egingo, batekin aski izanen dute.